Bildu taldeko ordezkariak dauka hitza. Zabala jauna, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko, mahaiburu anderea. Azkenekotik hasiko naiz Berriozabal anderek esaten zuenetik, Euskal Herria Bilduk, efektibamente ez duela zuzenketarik aurkeztu, eta esplikazioa oso senzilloa da begira. Eta aurrekoan esaten genduen, testua ikusi genuenean iruditu zitzaiguna izan zen hain zuzen, más de lo mismo zala. 3 aste pasatu dira, Partido Sozialistak, Partido Popularrarekin erdibideko bat sinatu zuena, eta arrezkeroztik ona ez da inungo sukaldeko lanik, inungo gure arteko harremanik izan aurreratzen joateko. Beraz, iruditzen zitzaigun nahi zuzen, más de lo mismo bat zala. Eta ez zitzaigun iruditzen aurreratzeko biderik zegoenik. Beraz, eta inkluso, pentsatzera iritsi ginen hain zuzen Zela andereak erretiratuko zuela bera ez legezko proposamena, baina dela 3 aste tratatu genuelako gai bera. Eta Zela andereak ere beste proposamen bat egin duelako hain zuzen tratatzeko hirueleaniztasuna, gaina Maneirok esan du ere berriro tratatuko dugula, baina tratatu daitezke nahi hainbat aldiz. Berriozabal anderea. Baina hemen sukaldeko lanik eta gure arteko lanik egiten ezpaldin bada, berriro bakoitzak reproduzituko du berak defendatzen duena. Hori lehenengo gauza. Bigarren gauza, harritu egin hau PNV-ren jarrerak. Zeren orain dela 3 aste, ez zuen sinatu Partido Popularrarekin eta Partido Sozialistarekin, eta Werber sinatu du ez legezko. Osea, sinatu egin du. Ze aportatzen du lehen sinatutakoaz gaurko erdibideko zuzenketak? Zer da Partido Nazionalista Basko edo Euskal Alderdi Jeltzalea aldatzera eraman duena 3 astetan? Horixe da, hain zuzen, argi eta garbi ikusten ez duguna. Baina hala ere, beste irakurketa bat egin nahiko nuke, izan ere nik uste dut, astebete honetan Zela anderean nik postura aldaketa bat ikusi dut. Eta recojo el guante, señora Celaá, cuando dice que yo voy a seguir trabajando con Euskal Herria Bildu, y le tengo que decir clarísimamente que si se cree, y es cierto lo que hoy ha dicho aquí, que el euskera va a tener un lugar central, y aquello que dijo en la interpelación que le hizo a la señora consejera diciendo el punto clave que condiciona todo el sistema educativo es llegar a todos los alumnos, a todos los centros educativos, independientemente de su renta, podríamos llegar a un acuerdo. Y decía usted que el euskera es nuestra responsabilidad, una cuestión que nosotros tenemos muy clara y que ha de ser el punto central de las lenguas en la educación, porque es lengua propia y porque solo a nosotros nos corresponde desarrollarla, decía usted. Y decía, eta bestetik ere hauxe erazten zenuen, el trilingüismo tiene la voluntad de afirmar el euskera como lengua central. Si es cierto eso que usted está diciendo, nik uste dut, hain zuzen, adostasuneratako bide bat egon daitekela, zeren eta hemen kakoa klabea hauxe da. Eta harritu egiten hau, Berriozabal anderea, zuek ez duzue ezertarako kontutan izan gaur sinatu duzuen erdibidekoan euskera zentrala izan behar duenik. Zuek zeuek, sailburuak esaten duenean, diagnostikoa meten etzala argi eta garbi egin, etzala diagnostiko ona izan, zenen eta hizkuntzen errealitatea ezberdina da. Eta hori jakitun izanik, zuek euskera ez duzue jaso ere egiten erdibideko zuzenketa honetan. Baina esaten nuen, hain zuzen, nik lanerako bide bat ikusten dut, baldin eta lehen esaten nuen bezala Zela andereak esandakoak egiak baldin badira. Eta are gehiago esaten zenuen,
honek bai harritu egin ninduela, baino poztu ere egin ninduen. Pedía un 20% como mínimo de orientación, lo que permite atribuir al euskera hasta un 60% en cualquier centro educativo, como es el caso, y más de un 60%. Qué pena, señora Celaá, que en su proyecto de experimentación no fijó como mínimo el 60% para el euskera. Porque sabe usted perfectamente que nosotros pusimos encima de la mesa un proyecto de aprendizaje y enseñanza de las lenguas, el cual fijaba un mínimo de 60%, que ustedes no lo aceptaron para el euskera, que ustedes no lo aceptaron y el PNV tampoco lo aceptó, a pesar de que la mayoría de los agentes educativos sí lo veían bien. Baina, etorriz ni joan horretara. Baldin eta zuek esaten baduzuena Celaá andreak esandakoa. Eta beste alde batetik, PNV-rena, como nos da una de cal y otra de arena, pues ya no sé. Baina zuek esan duzue, nuestro planteamiento en relación a las lenguas de la escuela es la búsqueda del acuerdo necesario para avanzar hacia el plurilingüismo desde un bilingüismo real y efectivo, con el euskera como eje, con soluciones realistas y flexibles. Honetan, behintzat, esateaz aparte, hau aurrera eramateko prest egongo bazinate, nik uste dut, zuen artean, hoien artean eta gure artean adostasun batetara iritsi gintezkela. Zeren eta klabea, gure ikuspuntutik honetan dago. Guk eredu bat daukagu, eredu. Guk badakigu zer nahi dugun. Euskaldun eleanitzak nahi ditugu. Euskaldun eleanitzak nahi ditugu. Partio Sozialistak hitz egiten du hirueleaniztasunak. Partio Nazionalista Baskok hitz egiten du eleaniztasunak. Baina klabea, kakoa, ez da zuek gaur erdibideko honetan presentatzen duzuena, baizik eta gure ikuspuntutik zein da euskeraren tokia eskolan, zein toki izan behar duen. Eta guk oso garbi daukagu, oso garbi. Beraz, gure eskua luzatu nahi dizuet, bai Partido Sozialistari eta baita PNV-ri, baldin eta esan duzuena, euskera ardatz izan behar duela euskal hezkuntza sisteman hori martxan jarri nahi baldin baduzue, egia bihurtu nahi baldin baduzue, elkarrekin lan egiteko. Izan ere, horren ondorengoak etorriko direlako gu, inungo zalantzarik gabe. Euskaldun eleanitzak esaten ditugunean, esaten ari gera erdera ere jakin behar dutela, ingelesa ere jakin behar dutela, eta frantsesa ere jakin behar dutela. Baina ardatza, oinarrian adostasun batetara iristen baldin bagera, nik ez dut uste inungo problemarik egongo danik definitzerakoan zein izan behar duen hizkuntza bakoitzaren tokia eskolan. Nire ustez hortxe dago kakoa, nire ustez hortxe dago klabea, eta ez dugu bakarrik esaten du baitare Euskadiko Eskola Kontseiluak behin baino gehiagotan esan du, un modelo que no utilice el euskera como lengua vehicular o lo haga escasamente resulta inviable para alcanzar ninguno de los objetivos propuestos. Hauxe da kakua, hemendik abiatzeko prest gaude, eta besteak, hemen tratatu direnak, hau da, irakasleen prestakuntza, beste alde batetik irakasleen prestakuntza linguistikoarekin zerikusia duena, irakasleen prestakuntza metodologiarekin zerikusia duena, hortan nik uste dut adostasun errez batetara eraman gaitzakela. Beraz, Celaá andrea, lehen esaten izun bezala, Euskal Herria Bildu recoge el guante que usted dice, vamos a seguir trabajando. Creo que tenemos un punto de encuentro si realmente, tal como le decía anteriormente, usted cree y quiere llevar adelante que el euskera tiene que ser la lengua central del sistema educativo vasco. Imagino que el Partido Nacionalista Vasco, que le he dicho más de una vez, también se lo creerá y querrá llevarlo a cabo. Si nos ponemos de acuerdo ahí, creo que podemos ofrecer a la sociedad vasca y al sistema educativo vasco un futuro donde se garantice los niveles competenciales que pide la ley para el euskera y donde podamos fijar también qué objetivos se cumplen para el resto de lenguas. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko Agirrezabala jauna.